Imanol Usabel Abaso. Azan neusuizena, neusuizena, zan. Imanol. Eta zer gaitik hartu abien preso ba? Ez da, goza garbi ez da. Kolaborazio gaiti edo izango zan enbaten. Zer basat bizitza irregular da. Izango zan, enlatzi edo nazionalistakin, euskaldunekin. Aita gatzauken kartzelan, eta bedan neusuizena, enlatze moduen edo ibiliko zen, beden gauza egiten. Imanol Usabel hau agertzen da sumario frankista batetan, Abadiñoko alkatiz esan Sotero Badaiarekin eta hainbat zinegotziz zirenekin, ezta? Mauricio... Ez que Sotero zan aititen laguna. Sotero zan alkati ezan. Eta Sotero bat batea egon zan, eskaban egon zan preso aitite. Egon zan... Gero hitz egingo dugu zure aitite buruz, Orain, Nikolas baina libre hile batzuk egiten duz kartzelan, sumario etorri arte, baina gero libre Nikolas Patati Imanol. Azoldu dituzan, bai. Baina izan zen hile batzuk, Bai, hile batzuk.